kaixo on bideo berri honetara. E, gaurko bidean proiektu berri bat e, azalduko dizuet. E, kasu honetan Discord eh zerbitzari batez eh dijoa kontua. Discord ezagutzen ez balin badzu bereziki bideo jokalarien munduan eh plataforma bada eh pues, elkar komunikatzeko balio duna. Baina azken denboretan ari da desente zabaltzen bere perfila, nola etxeteko nik adibidez. E, gauza erdi intensiua egin una diskorden, izan zan e, podcast bat grabatzea. Eta, bueno, pues, e, gero eta sektore gehiagotara dijoa zabaltzen. Kontua zer da? E, Discord e, Twitchen dabilen jendeak askora biltzen du. Bi jokotan ibiltzen den jendeak askora biltzen du, baina agian hortik e, kanpo ez da gehiegi ezagutzen. Eta pixka bat, e, bueno, hori konpontzeko edo e, pentsatueten ideia bada. Discorden zerbitzariak daude, bale? Zerbitzariak ezkerreko barra nagertzen dian gauza bok dia, bale? E, zerbitzari daude. Eta E, sortuet bat euskal komunitatea ditzen dana. Euskal komunitatea izena oso provisionala da, baina, e, bueno, zimaz, e, nola bait nahi nun e, adierazte ze zer esan nahi dun, edo zertara atorren, eta gero ikusikoa ze izen hartzen duen edo zeizen ez duen hartzen. Orduan, e, behin hemen, e, e, pues, daude, e, kanalez testu kanalez berdinak, vale? Horentxe hortan hauek daude, diala e, sortzerakoan zetozenak, eta bueno, hau izena euskaratu jo dela, hilurak zetozenak dia, vale? Eta gero daude e, audio kanalak, vale? Audio kanaletan fijatuko zineten ikono ezberniak daudela. E, Azteko gaiaren ikonoa daukan hau, vale? E, estaje deitzen den, gauza bat da, vale? eta hemen e, boiz bakarri jartzen du. E, ez da gehau e, nola gait esplikatzeko da e, Clubhouse edo e, Twitter Spaces eta antzeko, osea, berdin funtzionatzen du, vale? E, tipo berdina da. Orduan, e, neri okorritu zaitena da egitea e, zerbitzari bat, Euskal Komunitate hau, e, elburua daukana, em, Euskal Komunitatearen kapa aliketa gaienetara iristea. Orduan, okurritu zait, pues ahi e, azteko gaian, izan zitekela, e, imaginatu, egun bat jarri eta egun horretan, e, azteko, pues, aste horretan itzaiten ari dan gaiari buruz, hitz itzaiteko espazioa. Ahi o, oh, pues, dakit, e, beti jartzituta ibi e, berdina, baina niretzako e, horrelako hauzek despuntatu zuten, adibidez, eh, eh, orain dagon Ukrania eta Rusiaen arteko eh, kontua intensifikatzen hasi zanean, e, eh, egontzian horrelako espazio pila bat, e, eh, e, eh, futboleko Superliga petatuzunean, egontzian horrelako espazio pila bat, irutzen zait dela, nola portada portadian gaiak lantzeko espazio interesgarri bat. E, Osea, momentuan momentuko gaiak lantzeko espazio interesgarri bat, eta orduan, ba, pertsona batzuk juntatuko liak izelario bezala, eta besteak entzule bezala, eta entzule galderak egin alko lituzket, eta bar. E, kanal hauetan aldiz, denek itzein dezakete aldi berean. Orduan, pues, ari sortuet bat, denbora pasarako ditzen dana, e, hau izango litzeteke pixkat off-topic Rol, errolioa eukiko lukena. Gio irakurle kluba, irakurle kluba kagean eukiezake baitare e, perfil hau. Osa, ezakit oso irakurle kluba nola inbarko litzateke, baina eta hau izango litzateke, pues, e, hilabetean behin juntatu eta itzegin alitzatea pues, liburu bat iburu, eta bar, eta bar. gero, haue guztiek eukialko lituzkete ere testu kanalak adibidez erabakitzeko ze irakurle klubean adibidez zer irakurri, ez? E, pues hori erakitzeko agian e, testu bidez, elkarrizket, oza, testu bidez itzegin, no, loksea. Hau izango ditzeteke podca, podcastak egiteko, e, kao, ba, esan bezala, podcastak erabiltz, egiteko, distantziara egiteko, bastante tresena interesgarria, eta hor duan, e, agian jendeak nahi dura bili podcastak egiteko. Ez tabaidak, hau izango ditzeteke, edo zein motatako ez edo, bueno, izketa gai anitzak, lantzeko, baina espezifikoak ez izatea denbora pasan pues, edo zertatzen hitz baizik da gai bat hartu eta pues, egun honetan honi buruz hitz egingo dugu. E, kirole mankizunak, pues, adibidez, izan daiteke, e, kirole mankizunen bat balin badago, pues, norbaite kontaketa inai balin badu, edo dena lakoa, tipo, irrati moduko bat, edo, pues, edo adibidez, jardun alien amaieran, gauzen jardun alien amaieran, e, tertuliatxe bat, pues, egiten, olako gozak hauek dira neri okurritu zaizkiten gaiak. Honek ez du esanai, nahi, inolaz ere, ontara bakarrik mugatzen danik. Hau da, simplemente adibide bat jendeak ikusteko. Orduan, e... neri e, honetatik interesantea iruditzen zaidana da Discord e, erabiltzen da, esan bezala, Twitcheko gauzak egiteko, eta bueno, horrelako, oza, edukizortzale munduan asko erabiltzen den e, plataforma bada, baina zagertatzen da, hortik kanpo oso jende gutxik ezagutzen du. Orduan, iruditzen zait, interesgarria dela, e, zerbait sortza kargarri izan daitekena, jende ezberdin askorintzako, haibiez, negon pentsatzen, hau askotan komentatu dut, beste espazio batzutan, baina, haibiez, e, eusko bizion, egiten danean, oza, eurobizionen Eurovisionen egunean, e, egunetan, e, Eusko Bizion Trabela erabiltzen da askota hori, ba, adibidez, egin ziteken e, espazio bat, edo, bueno, ez bat, e, Eusko visionen eta orduan, e, komunitatearen barruan dagoen, Euskal komunitatearen diskorden barruan dagoen jendeak itzegin alkozun eta entzun alkozun, e, pues horri buruz. E, hori, esan bezala, e, pues espazio batzutan asko erabiltzen da hau. Eta zer gertatzen da, ba, aibiez, kolaborazioak iterako orduan, elkarrizketak iterako orduan, em, jende berriari proposatzerakoan, ba, asko kesate dute, pues ez dauka Discord, ez etera biltzen, eta bar. Eta orduan, iruditu interesgarri izan komunitate osoaren erabilgarri edo interesgarri izan ziteken zerbait sortzea, e, ba, horrela, alde batetik e, jendeak diskordera biltzen noituago egoteko, bestetik e, erreferentziak hartzen juteko, adibidez, gai baten inguruan, adibidez, kirola, demagun. Pues dago hitz egiten askotan kazetari bat, jarrezagun edo e, eta bestetik eduke sortzaile bat. Elkarren artean erreferentzia hartzeko, ez? Piska bat erreferentzia hartu eta pues etorkizunean, osea, irutzen zait dauzkala hiru publiko mota proiektu honek. Dena ondo bai joa. E, bat izango zen eduki sortzaileak bestea izango zen e, gauza konkretu baten adituan jendea deitu zakegu kazetariak, e, baina ez, bain, ez izan, baina deitu zakegu kazetariak pues, nola gaitu lertzeko, eta bestetik e, simplemente entzule edo parte hartzaile distante izango jendea. Edo ez de rigor distante, baino, baino bai pixkat denera, ez? Pixkat denera dagoen jendea. Eta nere ustez hiru ikutzen baditugu eta lortzen bai, bai iru perfiloiek mailaren batean implikatzea bastante interesgarri izan daiteke proiektua. E, kao, egia da, hortarako, asibarko liztetekela e, gauza konjunto interesgarriak egiten, bestela ez dalako inorrez juntatuko. E, Discord, e, Discord askoren arazoa da, egon badaudela baina ez dutela bizitzarik. Orduan, bizitza euki honek, e, egon dadin, aktibo egon dadin, e, garrantzitsua da, gauza interesgarriak egitea, eta interesgarriak esatean, esan nahi dut, komunitate guztiaren interesgarriak. E, Orduan nire... Osea, nik sortu dut, eh? Discord hau, baino nire helburua da aliketa azkarren eh, jende gehiago batzea lantalderan nahi balin bat duela ditu, eta alik azkarren sektore ezberdinetako jendea egotea bertan, pues, eh, espazio ezberdinak dinamizatzen, edo, bueno, bultzatzen, ba, pixkat bizitzauki ezan. E, eh, pixkat eh, bizia egondadin e, eh, zerbitzaria. Eta hori da, daukadan proposamena. E, ez dakit, e, probablemente jarriko dut linka hemen, e, baino ez dakit ofizialki noiz e, abiatuko dan, e, noiz egongo dan superaktibo e, kanala, oza, zerbitzaria, baino hori. Ez ke, e, ikusten eta ezagutzitu dan Discord e, zerbitzari Euskaldun gehienak, dia oso gai espezifikotakoak. Ta bai, superrondo dago, eta ni banago hainbat e, gai espezifikotako e, diskordetan. Baino irutzen zait, interesgarri izan daitekela gai espezifikotatik aratago di joan zerbait. E, izan ere gu gutxi gea, eta gai espezifikotan jartzen balin bagea, oa indikan gutxiago izango gea. Orduan, e, super talde txikiak eukitzeaz aparte, irutzen zait interesgarria dela talde handi bat eukitzea. Gainera, e, baina idiot espazio bat, ez dakit du nola, baina baina idiot espazio bat, e, izan daiteke, ez dakit, Ilabeteko tertulia bat, ez dakit, olako zerbait, e, edo igual izan daiteke txoko bat e, linkak jarrita, loko zera, ez dakit. Baino, baina baina idiot espazioa, beste Discord e, zerbitzariei. Hau da, Ha, hau bihurtzen balin bada, benetan lortzen balin bada haundi bihurtzea, balio izatea baitare, e, beste zerbitzari e, ikusgarritasuna emateko, eta jendeak jakiteko, e, hau interesatzen balin bazait, eta hontaz espezifikoki kitzegin egin balin dago zerbitzari hau. Eta zerbitzari topatuko jendea, interesa daukana, nerekin interes konpartitu hau daukana. Ta hori, e, hau da proposamena, ea zesaten zuen